Orain Nabarralderen inguruan arituko gara solasean, ezagutuko duzu gehientsuenok behar bada, Nabarralde elkartea, Nafarroako konkistaren inguruan iritzi kritikoa sortzea dute helburu, horretan ari dira lanean, eta urten bi hitzordu garrantzitsu dituzte, bat oraintxe bertan ekainan, Noaingo gudaren inguruan, bertzea irailan, baina horiek guztiak kontatzeko eta beraien lanaz mintzatzeko hementxe ditugu Joseba Asiron eta Angel Rekarte. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi etorri, bikote? Angel eta Joseba, hori da. Gure bai, ederki. Nafarroako konkista horren inguruan, bertsio ofiziala konkista hitza erabili baina Nafarroako inkorporazioa erabiltzen du. Anexioa, Anexioa, edo. Orduan, horra azten da pixka bat lehen da biziko talka, ez? Bai, guk anexio bezala ikasi denuen, txikitan eta ez inkorporaziorik, ez da konkistarik ere hori geroago sortu da. Eta sortu da eta gertu da batez ere hori, ez? Hasi delako gezurtatzen ohiko bertsio hori, ez? Baina bai, hori da, helduen urtean izango da, beteko dira 500 urte konkistatik eta hortan ari gara. Eta zer zerentasun dago, zer dio ohiko bertsioak, oso labur esan da, ez dugulako denborarik hemen historia oso azaltzeko, baina oso labur esan da zer benetasun dago, ohiko bertsio eta zuek proposatzen duzuen, ikuspegi kritiko horren artean. Ez, laburki oso horreza da, azken finean gerra bat izan zela, hori da, klabea. Beste bertsioa da esatea, nahi eta etorri zirela edo deskomposizioan zegoen Nafarroa garaia hartan, eta horregatik, holako batuketa, pazifikoa eta denon adoz, eta hori. Beste bertsioa da, gerra, konkista, inbazioa, eta garbi, garaiko dokumento guztietan horrela agertzen da. Ez dela adiskidetasuneko ez derri esan, hor gerra militarra izan zen, eta galtagi izan zela Nafarroko erresuma, ez? Gogoratu behar da, garaia hartan, Espainiar imperioa azte hartze zegoela, Granada, Canarias, Nápoles, Flandes, Amerika, eta justo Nafarroa erdian. Hortik hasi zen espansioa. Joseba, Nafarroa erraten dugunean zeri buruz ari gara? Guk Nafarroa hitza esaten dugunean, esan nahi du beti Nafarroa osoa, ez, maiuskulekin. Guretzat Nafarroa ez da gaur, bersio ofizialetan eta gaurko muga administratiboen barruan dagoen koldar Nafarroa hori, baizik eta guretzat da zerbait askoz ere zabalagoa. Eta orduan Nafarroako erresuma hartan Euskaldun guztiak bat egiten zituen herria zen hura, edo Euskaldunon lehendabiziko eta estatu bakarra? Hori da, azken finean, hori da, garai hartako baskoiek edo Euskaldunek edo deitu nahi duzun bezala, lortu zuten lehenengo estadua, eta bakarra lehenago ere beste saiakera batzu egon ziren, baina Nafarroa izan zen arrakastatsuena. Norain iristen ziren mugak? Mugak, segun eta momentuan, Antxo hirugarren garaian adibidez, gaur egun Euskal Herria, eta askoz ere gehiago, zegoen mugen barruan. Errioxa, noski iparralde guztia, gero, poliki-poliki muga horiek joan ziren iztutzen, eta batez ere gaztelaren, politika, kanpo politika, erasokorrak poliki-poliki laminatu zuen lehengo Nafarroa hori, gaur egun Nafarroa deitzen dugun, ez dakit, zatitxo hortara iritsi arte. Hor, Giltzarri izan zen guztiok dugu burutan Amaiur, baina Giltzarri ez zeuek erraten duzu Noaingo gudua izan zela behar bada suntxipenaren, erresumaren suntxipenaren Giltzarria, ez? Militarki bai, militarki izan zen Noain. Egia da, ikur moduan Amaiur gelditula, epika aldetik, oso epikoa izan delako, ez? 100-200 gudari hor sartzea eta resistentzia, batez ere gerra galduta zegoenean, merito handia, eta holako dimensio epikoa, indarra ematen dio erromantizismo batetik. Baina militarki egia da Nafarren armada Noainen erabat galdu zela, porrota Noainen eman zela. 1821, Angel? 22an. 22an Amaiur. Kontuan hartu behar da, 8.000 soldadu 30.000 kontra zirela garai hartan, eta 5.000 Nafar hil zituztela, hor egunduko sarraskia gertatu zela, ez? Eta beste datu kontutan hartzeko, pentsatu behar da, adituen arabera, garai hartan Nafarroa osoa, garai hartako Nafarroa, 80.000 biztanle izango zituela. Pentsatzen zer zen, 30.000ko armada bat etortzea erasotzera. Desproporzio itzela. Hora, adibidez, datu bat ere oso ikusgarria da, 1512an Iruña zetiatu zuen armada,
14.000 soldadu ez osatua zegoela eta Iruñan 7.000 biztanle besterik ez zegoen. Bikoitza. Bai, Pentsa. hori da. 1812an hasi zen konkista hori, horixe da datorren urtean indarra handiz edo gogoratuko duguna, alare erranduko aurten bi hitzordu garrantzitsu dituzuela, eta bat hain zuzen ere noaingo gudarekin lotuta urtero egiten da, urtero oroitzen da, eta aurten ere oroituko duzu ez. Ez dakit zer duzuen prestatuta, noiz izanen den? Bai, urtero badauka bere egitaraua, normalean astean zehar egiten dira hitzaldi batzuk, gaia prestatzeko eta jenden artean pixkaz gizarteratzeko, debatea sortzeko eta hori. Aurten hitzaldiak oso interesante dira, egongo dira Jose Ibarretxe lehendakaria, Florena Oiz, Iñaki Lasagabazter, eskubidean katedraduna, Jokin del Valle, paisajista eta hori, oso islari potente dira aurtengo. Gero, egun nagusia da igandean egingo da martxa bat, urtero egiten dena, pasan urtean aldatu egin genuen, normalen egiten zen Iruñetik Noainera edo Getzera, aurten Getzetik Iruñara, eta ekimen gehienak, ekitaldiak eta hori Iruñan egin dira, bazkari batekin, hitzaldi, dantzaldi, pixka denetatik, ez, giro. Hori noiz izanen da, Angel? Ekainaren azken igandean, 26an izango da. Hori ekainaren azken egingo duzuen ekimena, baina gero, iraian, bigarren aldiz egingo duzuena izango da, Nafarroako historialarien batzar bat, ez? Eta okorez banaiz, aurten Oñatin egingo duzuen. Oñatin, hori da, ia zein genuen lehenengoa Bianan, eta Bianatik Oñatira joango gara. Zergatik Oñati? Bueno, pues Oñati azteko lehen esaten duen moduan, eta ikuspuntu historiko batetik, Biana bezain Nafarroa da, guretzat. Hori alde batetik. Hemen Oñatirroa da gutza oso horrean, Nafarra, hori bai. Eta orduan, justifikazio beta da. Egia da, ero ere, Oñatin, hori ez, esaten den bezala oso erraz utzi digute instalazioak Oñatiko Unibertsitatean, eta esaten den bezala, hori, asko errezte digute bidea. Eta gainera, aurten, baita ere, kongresua iaz izan zen, aurten ere eta asmo hori dugu, urtero zerbait egiteko, eta kongresu batean beti gaiak sakondu eta zabaldu behar dira. Ez da urten nahi dugu pixkat lotu kongresua eta baita ere 1200 konkista nun Gaztelak Araba, Gipuzkoa eta Bizkaia konkistatu zuten, 6 izan zen harremana Gipuzkoa eta lehengo Nafar estatu horren artean, nola eman zen konkista 1200en eta gero baita ere 1512an aldez aurretik konkistatutako Nafar lurralde horiek ze papera jokatu zuten baita ere 1512an. Aurreko kongresua, Angel okerez banai, segundoko arrakasta izan zuen, oso unpozik geratu zineten emaitzarekin, ez dakit honetan ere oso ondo dator. Bai, oso ondo dator, jendea apuntatzen ari da, hile honen hasieran irikitzen EPA apuntatzeko, eta bai, ponenten aldetik, jendean aldetik, partaiden aldetik baita ere hurbildu zaizkigu talde desberdinak, inguruko ikastolak, ikastetxeak, Mondragon Unibertsitatea, fundazioak eta hori. Zentzu hortan nahiko babestuta eta jende desberdina zentzu hortan baita ere islarien aldetik egia da aurreko urtean esfortzu handia egin genuela gu jendeari erakartzeko, deitzeko, ekartzeko gureak neurri baten, aurten jende asko etorri zaigu daukagu Deustoko jendea, Euskal Herriko Unibertsitatetik, jende toki desberdinetatik Eudako Euskal Unibertsitateko jendea baitare, etorri dira beren interesagatik, eta hori guretzat baitare posgarria eta estimulua da. Bai, errandugu hasieran apur bat Nafarroako konkistaren inguruko iritzi kritiko hori zabaltzea dela zuen helburua, eta bai ez nuke bukatu nahi, aipatu gabe, zuk elkarte bat zaretela, hain zuzen ere irabazleek idatzetako historia hori pixka bat, bertze alde batetik edo kontatu nahi duzuena, eta zeuen zailtasunak gaindituta ari zaretela, apur bat zabaltzen iritzi hori, ez? Bai, hori, klabe hori da, zuk esan dezuna, normalean, eta denok dakigu historia idazten dutela irabazten dutena. Gure herrian, gu beti gehienetan galdu egin dugu, ez? Horri buelta eman nahi diogu, eta momentu honetan herri bezala ikusten dugu, potentzia daukagula, indarra, beste medioak, naiz eta soberano izan, independente izan, baina gure gizarte zibila batez ere oso potentea, eta aukera daukagu olako irakurketa propioa egiteko, eta hori da gure helburu. Norbaitek kongresu horretara joan nahi izango balu, zer egin beharko luke, norrekin jarri beharko lizateke kontaktuan? Izena eman Navarralden, deitu, webgune bat badago, oso errez interneten sartu, eta, Navarralde jarri hor Googleen da bertuko. Eta dato guztiak, telefono eta izena eman. Eta gaina datorren urteari begira, badakigu, bortzeun urte beteko direla
direla konkista hura hasi zenetik, datorren urteari begira indarrak metatzen ari dira, hurrengo urtea importantea izanen da, eta, bueno, ia atxikimendu gehiago lortzen den, eta sartu Navarralden, eta, bueno, bakoitza bere aportazioa egin dezala. Hor klabe bat zegoen, eta da, hain zuzen askotan, ematen du, olako gaiak eta olako klabeak Nafarren asuntoak direla. Horregatik ekarren dugu baita ere neurri baten oinatira. Zateko, hau, Euskaldun guztien gaia dela, baita ere helburua eta... Azken finean lehen esaten genuen, eta zuk esan duzu Nafarroa dela historikoki Euskaldunok izan dugun estatu bakarra. Bueno, hori hor geratu da dia. Joseba Asiron eta Angel Rekarte, mila esker hemen izategatik. Eta ongirtu da dia guztia. Bai. Beste. Ale, aio bikote.